Atzo Bartzelonan gogoratzen genuen, orain dela 84 urte, bi gizon, lehendakari bat eta president bat, Lluís Companys eta Jose Antonio Agirre, muga zeharkatzen zutela Erbestera. Eta gaur ena etorri gera berriz ere gogoraraztera, batzuk pentsatu zutela orduan beraien inposaketa betirako zela. Eta atzo Bartzelonan gogoratzen genuen bezala, gaur ere Gernikan, esaten duguna da Lluís Companys gero fusilatu egin zuten fasistek, orain Bartzelonan, Katalunian, Generalitateko presidentea Esquerra Republicanakoa da, eta gaur Euskal Herrian, seguraski amets batzuk betetzen, abertzalegoa, ezkerreko jendea, independentismoa lehen indarra izan du da hauteskunde municipaletan. Beraz, fasistek altxamenduarekin lortu nahi zituzten helburu guztiak porrotean daude. Eta porrotean daude bestea beste herri honek porrotera eraman dituelako. Bigarren erreflexioa. Batzuk badira esaten dutena PP eta Voxen arteko nola baiteko ezberdintasuna dagola. Hori ez da horrela. Hori ezin daiteke horrela esan. Hoiek dira, 1936an altxatu ziren oinordeko politikoak. Oinordeko politikoak dira, bai bata eta bai bestea. Eta herri honek oinordeko politikoekin ez daka biderik egiterik. Ez daka askatasunik, ez daka ezer egiterik. Eta gu gaur garbi esatera gatoz, Euskal Herria Bildurentzat oinordeko politikoekin ez dagola ez akordiorik, ez biderik egiterik, ez nolabait ere zurik eta lanik egin beharrik. Hoiek dira fasisten altxamendu egin zutenen nolabaiteko oinordekoak. Eta behitu, beste metafora batekin plantatuko dut hau alik eta laburren. Politika omen berria zenak esan zigun garai batean eskuina eta ezkerra ja etzegola nolabait ere ekuazio politikoan. Gu ez gaude eta ez gera egon sekula ados horrekin. Baina jarri dezagun gure begira da Kongresu Espainiarrean. Eta, bueno, onartu dezagun ez dagoela ezkerra eta eskuina. Badakizute zer dagoen? Alde batean, Errepublika eta Euskal Herriaren askatasuna eta burujabetza. Eta horren alde borroka egin genuenok, eta beste aldean altxamendu fasista babestu zutenak. Gu ez gera hoiekin sekulan egongo. Ez dugu hoiekin traturik egingo. Ez dugu hoiekin inongo akordiorik egingo. Eta bukatzeko, gaur Gernikatik, abertzalei, euskaldunei, gure herria maite duten guztiei, maite ditugun gauzengatik, ez noa eskatzera boto bat sigla politiko bati, herri bati eskatzen diot botoa, herri hau defendatzeko, maite ditugun gauzak defendatzeko, gurea, ez delako bakarri boto eraginkorra, gurea, bada boto bat eraginkortasun soziala duena, eta bueltan jendeari eskubideak ematen diona. Gurea rentabilitate handiko botoa da, bestea beste boto horiek bilakatzen ditugulako errentagarritasun sozial altuko botoak. Horregatik gau Gernikan berriz ere argi eta garbi adierazten dugu. Euskal Herria Bildu Madrilera doa Euskal Herria defendatzera. Beti egin dugun bezala eta beti egingo dugun bezala.